Apa, Joseba. Itxasonauk, Azpeitiarra, hemen premio Etxeberri Basarrikue, hemen gatxarek, Ernillo Mendillei beira, eta hoen gure ganauek erakutsi bezkitzuet, bale? Ni oinarte ibilinize kanpuen lanien, eta lehenengo alaba eukien genuen nien, engala bost urte, ba, erabaki nuen gurasoekin eta osabakin etxien lanien aztia. Eraik eta osabak kooperatiba sortzetik ja hortzauden. Guk dauzkau limusin arrazakoek, limusin arraza berez frantzesa da, baino oso ondo egokitzean adan gure lurretan. Guri asko gustatzen ganau bada, ba, ez urfineku edalako, bai umeiteko oso egokilek dielako. Hemen libre daude, gustoa daude. Egia esan, gure ganaboi ez zaio gehiagik gustatzen barruen eotie. Ez bada euri asko, normalien kanpoen eotie. Zoen txalakin daude, baino da berri jene jaiotzie txal gehienak, ba urte bete ingurukin edola iltzeitugu. Ba, gero gure etxien ardike bat dauzkeu, eta larenda berreitan barri inguru bertan ibiltzegea. Platxa mutur gorrilera gure kasuen, eta etxien eko izten esne guztiekin nite dugu idea zabal biltzendapeneko gazta. Bueno, eta oan ja, ba, Jose Pablo, kenik utziko zaituet. Jose Pablo da baserra kilometro zeroko produktueko betona ez autzituna eta hor lanien buru belarri da bilena, eta behakin pasako zaituet. Gara kutsuko dituzue guain, zeikien deun gero produktuekin. Ekarri deu txomin, txomin parrilla ekarri deu, produktua prestatzeko puntu egokinean gozatu alizateko. Lau referentzia ekarri ditugu hau dastatzeko. Bat, txalan saieskia, txurraskoa, kostila, udara sasoirako oso egokia dena, parrillatan eta konsumitzeko, eta gero, hiru elaboratu. Bat da, behi saltxitsa bat, hone dauke txerria eragian astuta, euneko laro gehia behia da eta euneko gehia txerria, bertako txerria, balsa txerrina. Eta bukatzeko bi hamburguesa mota. Bat txalare araiekin egin da, Eusko Label ezaugarria da markina, eta gero beste bat, ba azkenean gure joiatxo bada, ez? Behi okela, Idiazabal gaztakin. Idiazabal gazta erabiltzen dena da gaina, hemen egiten dana, premia Etxeberrin egiten dana, horren beste balio bat ematen dio. Kilo bat aragiri, 180 gramo Idiazabal gazta botatzen dio. Bueno, hemen dauzkagu gaur goizeko lan guztien emaitzak. Eta itxasotani prest gaude, dastatzeko, aber, benetan merezi izan duen egin ditu lan guztik. Eta, bueno, guk oinarte indeun lan danakin, oain, zuei parrilla piztia bakarri falta zaitze, egualdi honakin, eta gure produktuzaz gozatzia, errex-errexa da, eta momentu baten dastatzeko moduen. Ba, eskerrik asko, etortzea gati. Eskerrik asko. Eta honein, danoi. Honein. Aio.